Amaia, zorionak, Iruñerreko itzulia, Iruñean gainera etapa garaipena Euskal Hiriburuzagian, biak irabazi dituzu, haze eguna, azken 10 kilometroak, ordeka bete-betean jota, eta helmugaraino iritsita, zorionak. Eskerrik asko, bai, egun gora izan da ez, beroa izea, eta 6 segundo horiek tartea handia zangar bezalako eta batentzako, baina jolastea etorri geha, eta ondo da zaigu, Luka oso ondo egilia, baina Luka ez dela talde guztia, buelta guztin, kiston lan egin due, eta gar lortu dugu generaleko beste bi pertsonakin jutea azkeneko 10 kilometroetan, da tope metaino rematzen, 6 segundo horiek raskatzeko, eta hemen azkenen metan esprina tope, segundu aldian gehienak atatzeko, eta oso pozik. 6 segundo eskas horiek, baina zaldi zuria ez da nahikoa horiek berreskuratzeko. Bai, 6 segundu, edozin karreratan igual gutxi da, baina gaur bezalako etapa baten tarte handia zen. Eta, lortu dugu moztea, da oso pozik. Zure enegarren konfirmazioa, garaipen txikiak batzen ditun, egia da Araba Klasikoan podiuman, Euskadiko Txapelketan 2. postua, baina Iruñean irabaztea beti berezia da, eta zuretzat hau oso handia da. Bai, ez nakan itzulik irazita, eta oso pozik lehenengo itzuli irazita, gehi etortzeia, baina oso pozik, da hemen, esan dizuna, garbezelako helmuga baten irabaztea, ilusio handia itezian, da oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko.